Egunon guztioi, gaur Big Bangeko teoria aztertuko dugu. Badakizue Big Bang gure unibertsoaren sorrera izan zela, bai? Materia guztia elkarturik zegoela eta estanda handi baten ondorioz sortu zen gure unibertsoa. Orain dela 20.000 milioi urte baino lehenago. Eta horiekin sortu ziren gure planeta, gure galaxia, gure izarrak eta bar, bai? Estanda egiterakoan, hodei erraldoi bat bezala sortu egin zen, temperatura oso altuan. Hori, hainbat materiaz osatutakoa, gases, sólidos eta hainbat materiaz, ezta? Eta materia horiek joan hasi ziren izosten, edo temperatura aldaketa ezberdinak jasotzen. Horri esker, sortu egin ziren gure unibertsoko elementuak, bai? Lehen aipatu ditugunak. Galaxiak, galaxien barruen izarrak, planetak, sateliteak, asteroideak, meteoritoak, eta bar. Eta, guretzako eguzki sistema da garrantzitsuena, ez da? Hori baita gure sistema. Eguzki sistemaren barruan, badakizue planeta ezberdinak daudela, eguzkiari inguruan bia emoten, eta hortxe lurra dago, gu bizi garen lekua, gure planeta, bai? Eguzki oso garrantzitsua da, zergatik bizia eman zigulako, bai? Ematen digu beroa eta argia, eta horregaitik bizia dago. Eta nola sortu zen lurra planeta eta bizitza lurran? Beitu. Lurra, oin dela 4.650 milioi urte sortu egin zela. Nola sortu egin zen? Eguzkiaren inguruan bazegoen materia pilo bat eta materia hori pilatu egin zen, bai? Planeta bat sortuz. Planeta horretan, lurra planetan, etengabe jausten ari ziren meteoritoak eta asteroideak. Meteoritoak superbero dira eta asteroideak hotza ematen zioten. Horregatik, lurrazala edo solidifikatu egin zen. Zer gertatu zen? Evaporazioa, kondentsazioaren ondorioz, hodei erraldoiak sortu egin zirela. Horrek paso eman zion eurite unibertsalari, egondako eurite handienari, bai? Eta ur hori hasi zen osten, eta horrek paso eman zion gaur egun dagoen bizitzari, bai? Landarei, animaliei, gu animali mota bat garela. Eta, holan sortu zen lurra planeta eta bere bizitza. Eta lagur pentso moduan, hau izan da guztia Big Bangen sorrerari buruz eta gure lurra planetari buruz. Beste bat arte.